14 urte eta erdi kampainan, nebuko kampainan, orditxe nebale tretzako kampaina bat. Anaxe bat gaxotu zen da, hain orde, junitzen txalopan, eta, klar, bolitxin bai, ebilitxe baina abestan, fuezitxe bat, gogorra. Apaxu preparabizin. Orduan, tripulazioa jute zen borega, da nemoteon armorik, zokak, amuk, da zen preparabizin den apaxu. Orduan, horrek apaxu preparateko zin, potxeri meie. Amuzan beziuana txigixaba. Da potxeri erdi bale esatezan, paparrotako beziuana. Eta orduan potxeri esatezan amu lotzeko. Da besti egago nixena zubile. Zubile esatezan txortak, zoki txortan. Inoizeko zio lanak batute txortak. Ba estilo parecido. Da zoki zubile etxezan solta, eukien banda, baina baino lehen punterak elbizin. Amu punterati, amu amarra zokazatixai. Punterak horretik. Hori izaten da potxeriaz. Tretzak, etxeko edo apaxu preparateko itxosako, etxezien bagotxa bere etxin, enkarna. Enkarna zera gantxobi amuta zartu. Horretako apaxu bera etxezan. Bagotxa ezeman eta apaxo bat o bi igual. Izateako makilei urkilak. Urkila zein, ala zenik, palu bera, holanik egotezan, ez? Hemen punti bazi, da goiku isatezan lorixaba, eta behian isatezan finaba. Hori zan, amuk entilatagun antzartzeko. Akarnati etxeak harretxakun, tritzab listo zegoazen. Orduan, lahatezan erabatea apaxu, eta bestetik ikutzen duen, ja punterak amatxut eta nahin, listo bertan urkinean apaxu, da punteri hartzen zen duen lelo amu, eta hori bitxeko kuib izan treotzari. Treotzara bat, treotzari izan tabla bat, kostalne kutxe miskat, hemen kostalne salinte bat, ezaten mone, eta holanik, hau treotzari ere, ez? Eta orduan, hau zarraute eta kostau zarraute, hau libre, haurin libre. Orduan inkarna da, etxe zen duen bertan hasieran aldardi bat, eskun batik hasi, antxobi inkarna, dan koloka. Tretzik pasatez, beste hamu etorte gatzul, hartu ostea karnati, eskuman ekutxe zen duen, normalmente, inkarna, da ostea pili beste bihar namu. Holanik, tretzik amatxu arte, hiladan pitzen hamu.